Hemen txenabil, txokolate txurizko trufatxo batzuk prestatzen. Biri bildu, gero mendi pasa, eta ezin hobe. Baina ez da gaurko, Astebururako prestatzen egin naiz. Bakizue gauzako aurratu inbiardia. Eta hemen txenabil, hemen trufatxo txuriak, txokolate hautzeti pasa, eta listo azkau. Eta hemen pelota bat. Zer da hau? Hau esku pelotako pelota, Eta nondik etorriak. Ni badakit, nondik etorri dan pelota hau, badakit, bai, behitu zein dakaun hemen, gure olatza hundit ja, ongi etorri, zer moduz? Oso ondo. Uste nun bueltan botako zenula gantxo txiki bat edo. Gogo apurrate mozte, baina ez du gure zerra apurtu ez. Zu botanei. Pam! Eguerdion lagunak eta olatz ongi etorri eta zorionak aurtengo lorpen guztien gatikan, ore bat, Eskerrik asko, bai. Zenbat lorpen eukituzu? Baten batzu, bai. Baten bat, ja kontua galdutata dana. Bueno, guantxe garatuko ditugu danak, lehendabizingo deu, tiramisua garatuko izuen nundik noa ibiliko gehan, eta berezitasun badaka, botako dugula saltxa goxo bat, bale? Betiko tiramisu ez da izango. Ingo deuna da, oinarria, itean bezala, bizkotxito bat ingo deu, eta kasu hontan ingo deuna da, beltza eta platanokin, hori daka berezitasuna. Ingo deuna da, men jogurra, platano eta gurina, pastatxo bat ingo deudanakin, platanua zanpatu, gurina nastuta jogurra, eta behin hori dena ondo nastuta dakaunean, botako jo, irina, azukria, kakao hautza, hemen dazkau intxaurrak, txokolatia eta legamia. Dena nastuko deu, hemen dakau bontzilla, jarriko deu bertan, eta laberatu ingo deu. Bale? Gio, behin ateatzen deunian, ingo diouna da, mascarponen krema, hau, epelduko deu, uretan jarriko ditugu gelatinak, natara sartuko ditugu, eta ondoren, hemen mascarponiakin nastuko deu, eta txokolatia ingo dugu baino marian urtu edo mikrouinean. Eta dena nastuko deu, eta botako jo lehendabiziko geruza. Ez deudana gastatuko, pixkat utziko deu. Geruza horren ostian, ostutzen utziko deu, eta hemen dazkau gaieta batzu kaneladunak, ingo deuna da, gaieta hau txikitu, gurinakin, eta hemen dakau, letxe kondensa da, zateana, ez negozo gozua, hori nastuko deu, botako jo geruza bat horrena, eta gero berriro botako deu krema, bale? Hoi, ostutzen utziko deu, eta ja, nateako deu ozgailutikan, ingo deuna da mostu eta plateraratu. Baina gainean botako jo kakao hautza pixkat, menta osto bat, eta ingo deu gaieta krambel bat lagungarri bezala. Eta krambel hori egiteko ingo deuna da gaieta hau txikitu, gurinakin nastu, hemen dakau kafe solublia, ingo deuna da 3 osagaiak nastu, sartaian golpetxo bat eman, eta kurruskari batzu botako ditugu baina. Ados, gozo salialtzea? Bai. Bai, Bai, gustatea bai. Eta, lagatzen dizuen nahiko jaten edo... Ez. Egia zuna ez. Nekatxila. Bueno, ni nasketa honekin jarriko naiz, eta zujungo zeana da gaietatxo hauekin nasketa hauiten, bale? Emango izutena da, boltxo bat, eta hola gauza horiek prestatzen jutega, bi gauza horiek prestatuko ditugu, sartaiti pasatzeko, eta gero bestiak geruza hori jartzeko, bale? Emango izutena esan dizuten bezala boltxo hau, botako zu gaietatxuak aldezun txikituena, gio, ez bada nahiko txikitzen ahazuko, oiara, emango izuta pixka zanpatuta dena aldezun hautza gehienein, eta gero gurina, eta hori botako jozu, bale? Venga, tanio nerik enaziko naiz. Bueno, kontai guzu, urte harra izan da, ointxe zerrekin txabete esku hartian? Ointxe Mastercupeko binakako txapelketa entrenatzen gabiz, buru belarri. Azkenean, urteko txapelketari garrantzitsunetako bat da, orduen gogo asko gazartze dut entrenamendu. Ez da. Bueno, eta lehen urtean txapela, torri zan bertan, ez da? Hori zen. Orduan da urte, kamiseta gorriak inateko zea, ez da? Ez dakit ba, baina defendidu beharko da txapela hori, bai. Zenekin zuaz bikote bezala? Lehen urtieko bikote berdinak gazu edo aldatu du? Oraindik ez tozko esan, azkenean amaiera azkenengo momentura arte ez tozko esaten
norekin gabiltzan, orduen entramentu, bakotzak beran hain beharko deu. Buru belarri bakoitza berriakin, da geokuak, ez da? Gero-gerokoak, azken aldatzen doa bikotea urte guztian zehar, eta aldatu egin behar gara bakotzera. Zertan datza txapelketa zehazki? Zenbat bikote hongo zeate, nola sailkatu bihartzeate, nola egiten da historia? Lehenengo liga fasetxo bat egiten da. Azkenean txapelketa irekia da, orduen batzutan apuntatzen diz bikote gehiago, ez da batzutan gutxiago, baina, normalean lau bost bikote goten gara, egiten duguna izeten da liga fasetxo bat, eta gero semifinala eta finala. Eta lehengo urtean lortu zenun txapela, ez da? Bitako zein da? Hor, ETB agertzen dana. ETB agertzen dana, bale? Master jartzen dana, bale? Master Cup. Master Cup. Eta bestia zerrena da? Bestea da, udan egin dugu aurton, pasan urtean txapelketatxo bat, uda guztian zehar. Normalean udan ez genuen eukiten txapelketari partiduak solte eta holan, eta pasan urtean erabak izan txapelketatxo bat egitea, uda guztian zehar, txapelketa nahiko luze bat, herri desberdinetatik udan txapelketa partidu jolasten, eta hori txapelketa luzeat eta gero irabazti lortu nuen, eta hori ona izan zen, uda ona pasen eban bai. Ona, urte latza indezu, eharra, ez azteko hietakoa, ez da? Bai, nahiko egizera da. Baina horten ez da okerra guatorriko ere, Beti gorantza. Beti gorantza. Ez da, erresa zukindako eta gero gorantza itia, baina, bueno. Lortu berda. Lortu berda, ondo. Bueno, eta kontatu nola hasi zinean pelota jolasten zian. Badakitzuk lehendabizi pelotan ibiltze zinala, lagain behar izan zen nula, palakin hasi zinala, kontatu pixka nola izan dan? Bai, ni 7 urtekin hasi nintzen gautegi sarteagan pelotan jolasten. Nire aitak sortuan hor pelota eskola bat, eta nire nebak bana iten ebalez ni beti, beraz batera, eta nire... Tu baino helduago da? Bai, 3 urte zarragoa. 3 heldu, Eta orden, klasekide batzukin, eta holan, apunta nintzen, 7 urtekin. Eta gero egize da, 14 urte bueltan, ja heldu zan punto bat, ezin ebala jolastu gehiago pelotan, ezken, mutiek indar gehiago deki, eta hori dana, eta gero Bizkaia osoan, neska 2 bakarrik ginen, orduen ezin zanein txapelketa bat neskena. Orduen esaztien, itxi behar nebala pelota. Inespego beti finalea. Karo, beti finala, orduen erresa. Beti finalea. Horreaitik, eta orduen hor, palara salto emonema, ze hor bazeuden neskak, eta horrego nintzen urte batzuk. Eta palane ondo ibilizinan, ez da? Hor garaipenak bai etorri zian, Hor bai. Azkenean, frontoitik ez tale zurruntzen, eta... Bai, azkenean kantxa berdina danez, ez da? Kantxa berdina da. Gauzia da, eskuekin ez tala emoten, eta... Baina, Eta ze muskuk ibilizinan? Gustatzen zitaizun? O beti zen neukan puntxo hori nahiko zenula pelotara bueltatu, edo... Hasieran... Bai, hori, azkenen pena itxinean peloti zen, niri beti guztizeat peloti, baina, gustateaten palia da, oso gustera goten zen, horre neska talde politxe goten ginen hor Munitibarren entrenatzen, orduen, ondo, eta enean, egiz esan da, gero enean asko faltan botaten pelota, baina behin berriro hasi nintzenean pelotan, orduan bai, sentitu zera berriro etxian bezala. Konturatu nintzen, niri gustateatena peloti da, eta hau da, eta horretik, ontxe momentuen, palie itxi dut, ja pelotan bakarri nabil, eta bueno. Eta palan, ze garaipen etorri zian, ze gauza irabazitzen dira? Bai, banaka ibiltze zinean, binaka, era guztita, o... Palan binaka. Bairan beti binaka, ez da? Beti binaka. Eta hor, Bizkaiko txapelketa baten batzutan irabazinean, Euskadikoa bebai, eta horri bilinen, Euskadin txapela desente dekotez Euskadikoak, eta horri bilinen, urte guztien ez. Eta orduan, bueltatu zinean, pelotara, nola izan zan buelta hori? Noiz etorri zan egun hori? Zer gatikan sortu zan hori? Hori izen zan, ia kasualidadez. Deituztien Iker Amarika dala Master Cup sortu ban pertsona, eta ezagosten, txapelketa bat antolatu gure da bela, neskak pelotara bueltatzeko, ze hor momentuen ez egon, emakumen pelota esan existitzen. Da, hasieran nik esan zaten, ene bala gure. Ni pala nengola zentrauta, ondonen bilela, eta nintzela bueltako. Eta... Osatzen dukan, azarre puntu bat, pixkatzea, oso zeratik izan zan. Igual bai. Igual baita. Igual amorru puntu hori ez toztielako itxi pelotan jolasten bere momentuen. Eta hori, eta hasieran ezetz. Eta gero justatzala azkenengo eguna apuntatzeko eta hori. Eta deitu osten berak berriro, azkenean konbentziu dozten hola,
Asko kostatu zitzaion, ez zitzaien hainbeste kostatu zuri konbentzizia. Hasieran bai, Hasieran bai. Hasieran nire... Eoskorra zea, orduan. Bai. Eoskorra zea. Izan inbiarra bizitan. Hori. Gero, hori, apuntau nintzen, apurbatzearen, apur bat. Probako eta apur bat pelota, baina bigarren maila baten moduan. Heldu zan Master Cup eta ikusi noan, hau dala nire kirola. Izen zan... Ondo sentitu zinean. Bai. Faltan botaten ebala ikusi noan, pelotia. Zenbate denbora ibili zinean biletan ibiltzen? Master Cup hasi eta lehenengo 3 urtea bietan ibili nintzen. Baina ia heldu zan punto bat, hainbeste partidun euskan eskuz eta... Eta gero esku jolastu eta gero pala ezin heldu. Claro, hori bai. Eta azkenean ez bazu entrenatzen ondo, ezin zara egon goi mailan. Orduen... Bai, oharre oso pentsatutu bertzen nun. Hori, bietan ezin eman, gure ban eman baten ona izan. Dinot, edo hobetu. Bai, onena izateko, horta buru belarri hon bigarra da alegia. Eta orduan aukeratu zenun ja pelota. Bai, eta ointxe oindala 3 urte, edo lan lau, pelotaz bakarri nabil, eta hori, partiduri faltan eta entrenamentu faltan ez tekot. Denbora sobran ez dakazu asko. Ez teko denbora sobran ez. Ondo. Bueno, hemen botako ditutena dagoen txokolatetxuak. Hau ja botateko hau, ez? Bai, hori dena botare izto. Hemen utzuko ditutena da pusketa pare bakio gainen jartzeko. Horrela xe. Bale, neusten dutola nahiko. Hau nahaztuko deu. Eta hau nahiko, emateko esatezu. Pixka masakote dago, lasai, Gau jarriko dugu hor tablatxuan. Eta gero labian, dana bereleku bajungoa. Lasai. Bale, vuelta eta vuelta. Oso ondo. Inbertena dagoen hemen jarri. Epa, labantxo hori. Hau hemen zanpatuta jarriko dugu pixkat. Horrela, xe? Bueno, eta hau guztia, pentsatzen dut. Zergatik gustatzen zaizun txapelketetan arte aparte, beti zantzea lehiakorra, Ez bazan pelota bintzat pala nahi zenun, bintzat zehozen nahi zendu nien edo, zer? Bai, beti danik izenaz oso, ume mugidu ebe bai, oso lehiakorra, galtzi inoso jate gustau. Kaniketare ez, ezta? Hori, entrenamentuetan bez. Entrenamentuetan bez. Eta oraindik bez. Ez, Orain ikasi dut apur bat gehiago galtzen eta ez hain txarto hartzen, baina nik txikitan jolastenean oso txarto hartzen zen galtzen ebanean, orduen, prozesu bat izan da. Pikau ite zinan. Pilo bat. Eta zera entezen un pikatze zinan. Nik palara jolasten ebanean, nik bronka asko jaso dute, ze palagaz horma joten eban, eta bai. Osa, nik espektakulo politxe monte dutez. Prontoietan, orduen. Ona. Orain ja ez. Oin ja estekot palarik inori joteko. Eskua igual bai, baina... Eskuakin paetan kontrastezu jo berre, Ez, ze eskua da nire herramienta eta ezin da erosi beste bat, orduen... Ondo zaindu, ondo da. Bueno, lehendabiziko urratzak inditugu, Hemen bizkotxo jarri deu, esan dizuten bezala behitu, nahiko potolatea da, baina bea, luzatuko da eta pixkat arratuko da, ez da oso esponjoso izango, Hemen jarriko ditutorla batzuk, pixkat erriti puskauta, eta, hau, labera di joan bitartian, jungo da erreporte bat ikustea, bale? La Isla deitzen da, Donostin dao, eta 100 brantxak prestatzeitu. Guazen ikustea, eta hau badi joa labea. Kaixo Joseban Kompani eguerdion, Xabi eta Irati gara, gaur etorri zeate Donostiko zentrura, eta aurkeztuko dizuegu La Isla Coffee Branch. Naizta oso denbora gutxi egon guandikan urte bete ingo de guaintxe. Proiektua guain dela desente denbora asizala, eta proiektu horren ideia izan zuna leheno ezagututako Irati Rodríguez izan da. Hemen, La Islan, eskaintza gastronomiko bastante zabala dakau. Egia da, saiatu gala egiten karta bat gozo eta gazti gauzekin. Bertan de bai dazkau aukera vegano, vegetariano eta gluten gabekuak. Adibidez, alditugu aukitu tostadak, ensaladak, zuku naturalak, batiduak, boulak, frutaz berreinekin inda, jogur boulak, eta bar. Kartan guztian dakaun janarian ekoizpena azkenean etxan ite dut da saiatzea bertako produktuak initen aldan neurrin. Eta horrez gain, gozogintza etxean iten da. Gozogintzan artian aipagarria iritzait esatia limoizko bizkotxo veganua, eta brownia azkenean arrakasta handia dakaten pastela dialako. Saiatzea denboraldiko produktuak erabiltzen, naizta oinarrizko karta bat izan, denboraldiko kartazkanpoko eskaintza izate dugu, adibidez, neguan kremak edo denboraldiko berdurekin indako tostadak.
eta gero, adibidez, udara alderago, gehiagozko produktu freskokin indako tostadak. Eskaintza gastronomikoaz gain, bai, ekitaldi ezberdinak bai ditugu, bai lokal bertan, da bai lokal kanpuan, adibidez, gorripagarria iruditzen zait esatea, Urgulmendian pilates saio bat da gero indako brunch nau. Eta hain sukaldatzeko momentu eritxia, eta hortako errezeta goxo bat erakutsiko izugu. Gaurkoan brunch bat ingo deu, eta bertan udare tosta agertuko da, eta udare tosta hortako osagaiak hemen daudenak egoitzia. Hauntz gazta kapa bat jarri, udarea zatituta. Brunch bat, gutzako izango litzateke gosari eta bazkari arteko otordu bat, nolabait esateko gutzako amaiketakoa izango litzatekena. Egia da, itzoi atzerritarra dela, gehien bat estatu batutan ikusitakoa, baina gaur gurea ekarri dugu. Azukrea botatzea jau da txopleteakin karamelizatute dugu, gero gainetikan jartze dugu eztia eta intxaurrak, da gero amapola azti eta lore jangarriekin apaintze dugu. Hemendakau egindako udare tostakin osatutako brunch oso bat, horretarako jarri dugu quinoa ensalada bat, kafe amerikano bat, sagar azenario eta jengibreakin indako zuku natural bat, eta etxean indako txokolate eta marroi pastel bat. Bueno, Joseba eta kompainia, hau izan da Laislako brantxa, eta hemen ongo gea nahi zuenian zuei itxoiten. Agur! Hau pairati eta hau pasabi, ze itxura, madari dun tosta hori, ai, ama, guantxe jango genuen bat, eta gero postrekin. Ondo amaitzeko. Ondo amaitzeko. Mila esker, bezarkada handi bat, eta gurian jarraituko dugu. Nahi zuen arte. Bueno, hemen txedakabak izue telebista magia iteula, eta hau atea dugu labetikan, eta hotza dakau ja. Zeratikan, musa gaina botatzeko eta bar, komeni da epeltzia, bestela, desmoronatu ite zaigu. Ordu, ni hasiko naizena da, hau pixkat irabilatuko dut urrumito danak entzeko, ingotena da hau berotu, hau uretan jarri, eta hau ere bai epeltzen jarri, dena urtu, nastu, eta lehendabiziko geruza botako jau, gero zu indezun nasketau botako jau kapatxo fin bat, eta berriro geruza berdina. Eta zu lagunduko jazu kranbela egiten, bale? Kranbela egiteko, bueno, nik usten dut ez dakit hementxe bertan, igual bol bat emango zu pixkata handiagoa, bestela dantzan hasiko zaigu eta gauzak ateako zaizkigo. Emango zuten boltxo bat. Bertara jun puskatzen gauzak, o gaietatxuak, baino leheno baino pixkat lodiago utziko dugu, bale? Gero gurina botako zu, gero botako zu kafeia, eta nabazu eskukin astu, bale? Zure kontu, emango zu goiara bat amingaina, baino eskua bierbazu, sartu lasai, bale? Bale, eta hau esan da, lanakin jarriko gea. Hau uretan jarri, eta hori epeltzen jarri beretan. Oso ondo. Bueno, eta olatz, pelota Valentziarran ebai domina lortu zen duen, ez da? Bai. Katxiz la marretxelako gauza gehiago eta puntatzen, Danetara enbida. Du nintzen duen hori, Valentzin? Valentzin, bale. Bai, Euskal Selezioakin hori mundialera joan ginen, pasan urteko apirilan, eta hori pelota Valentzia lehengo aldiz... Urtero da, o lau urtean behin izatea olimpiada bezala, o ze? Lau urtean behin izaten da mundiala, eta lehengo aldia. Lau urteako dakazu ja domina hori ja etxen, Urrezko domina, lau urterako. Gio eraman inbiarrezu bestia emateko hori ja zuretako da. Ez, hori iztuzek enduko inak. Vale. Zezan behar nizun. Zer desberdintasun daka pelota Valentziarrak guk ezautuen deun eskuzko pelotakin? Oso gitxi egi esan da. Zeda, frontoi baten, berdina, apurtxu eskerreko paetakin ebai? Esker pareta, txapa eta hori. Egia da, txapa guk deukiten dugula normalean metro bateko alturan. Berai edekie, metro erdi edo apurtxo, berago. Eskuaxan bezala? Antzeko zerbait. Frontoi bat, hori, txapa laburragoa eta luzera guk normalean 36 metroko frontoietan jolastu dugu, 10 kuadro. Eurena uste dela 7 bat kuadro, lan 25 metrora. Zutzako ezin hobe, dakasuñakuakin eta txetejada horiek zenega beltzako ituolako txapa behan eukita, Hori, txapa behan eukita gozada da egiatzen da. Bueno, zuri bota eskeo bestiak ez ordia, ez da? Hori, eta hori, eta gero pelota bada oso txikia. Osa, kanika bat izango da zanbudan. Gogorra, biguña, saltarina, onula da? Saltarina. Oso saltarina da. Eta biguntxoa bada.
Eta horretan, orden azkenean, karo, gu Eta golpia eman inbertio berdin-berdin. Fuerte eman bitzazu, eta pelota moduen, bardin. Eure dekio beste jokatzeko estilo bat, nahiko golpeo valenciano izeten dela mendik beti jotzen dabe. Osea, gualtari egiten bezala hola eskuasian taga, Osea, eskuasian... Bai, trinketean, hoi da. Estilo horretako golpeoa egiten dabe, baina bestela da pelotan jolastea. Orden, karo, joan ginen Euskaldunak Valentzira, eta hori gure modalidadea esan iaia, naizta pelota Valentziana izan. Eta, karo, holandesak eta horretara jolasten. Eta zuk area jun artetzen un pelota hori ikutu ezinan ibili olako pelotakin? Bai, entrenatu genuen zestoako frontoi baten, eta hori, baina hori, 2 hilabete edo harinago, eta probau, eta purat. Eta gustatu zaizu asko? Zen muskua da modalitatea? Bai, egian, gehiago gustako jaten entrenatzea eta gehiago egitea, baina bai, polita izan zen. Bai, neko berezia. Eta nola izan zen, adibidez, zertan, banaka, binaka. Bai, han jolastu genuen... Zenbat bikote zeuden bertan? Neskaten usteot... 8 bat edo? 8 bat edo lakon bat. Orden, azkenean zeuden mexikarrak, holandesak, valentziarrak eure bai, belgak. Zeinen kontratokatu zitzaizun, zein izan zian arerio gogorrak, zein izan zian, gogorra zu izan zian, baina, gogorrenak, zutez gain. Valentziarrak, Modalidade horretan, azkenean urte gozoan zehar jolasten dabe, eure modalidadea da, orduen, bagenekin euren aurka izango zela finala, eta gogorrena hori izango zela. Baina, nahiko errez lortu genuen irabaztea. Eta nola izan zen? Ez dakit triangular bat, o aurrena danan kontra, edo nola izan zen? Ligatxo bat izan zen taldeetan, eta gero ja zuzenean finala izan zen. Lehenengo gelditzen zen taldeetan, finalera. Zenbatea jolasten diango partidak? 21 batera. 21 batea? Ez dakik usaitik. Tantoa gutxiago, ez dakik usaitik. 21 batea? Bat aztu, 0 kontatu itea? Ez dakit, emoten dugu baietz. Desberdin kontatzen da behan edo. Eta berdina izango, ez da, usten dut empateik ezin dula egon, 21 batea hor lehen da bizi. Arau guztia berdina. Arau guztia berdina. Tanto iteuna sakeiten du, pasa dao, motz dao, hori dana berdin. Dena berdin. Bakarrik aldatzen da hori, dimentsinoa, pelota, txapa, eta pixka frontoia txikillo dala. Hori da. Bueno, eta hor, eukituzun garaipen guzti horietatikan, zein izan da zuretzako bereziena edo? Egia da, dekoten berezi bat, baina neoala irabazi, zan, gentzane aldaigaz finalera eltzea lortu neban Mastercupen, eta izen zan, klaro, justo pelota gozuatik, salto ingenun pelota mistora, pilota gogorrera lehen eukidogun pelotara, eta horre ginen, klaro, asko entrenatzen, ze salto hori ez da erraza izeten, ordu asko pasagen usen frontoien, gero COVID etorri zan, eta artean, zein finaletik finalera ginen, igual 4 hilabete, jolastu gabe. Pena emosten galdu izena, ze bai izango zan nahiko berezia niretzako hori irabaztea. Baina, gero aurton... Dana ezin da irabazi, lasai hartu, Bai, eta gero pasan urteko binakakoa bai, azkenean, hori betikoa, azkenean txapelak lan asko iteo zuzen txapelketak eta hori nahiko berezik. Betegarria dira. Hori da. Ondo. Bueno, eta balda txapelketaen bat gelditu zaizuna, esatean bezala tinteruan da, hau irasin bihardet. Bai. Mastercupeko burukoa dekot pendiente, da falteaten txapela bakarra da. Eta hori, pasan urtean kanpoan gelditu nintzen, oindala 2 urte finalera heldu eta galdu, gitxigaitik. Hor da beti pendiente dekoten bat. Nik uste irakasgai bat dekotela pendiente dela burukoa jolastea. Eta hori, urton... Zein da zure erario gogorra hor? Hor, Amai Aldai. Amai Aldai, eta hemen entzan gurekin, garrotia daga, Dimako garrotia deko. Bai. Eta zerrei eman berdiozu, zerin da zure puntu fuertia o bere debila, zerrei nun harrapatu berdiozu? Albala esan hemen, Harrapatu egun txarbaten, hobeto. Egun txarbaten. Baina, azkenien, nik nire jokoain teknikoaki, ondo moldatzen az. Eta bera azkenien oso esplosiboa da, jolasteko agresibidade hori dadeko. Orden egia da gure artean jolastu guzen parti guztiak oso gogorrak izan dizela, detaietan jun dizela. Finalean justo detai horre bera aldera jauzizien.
baina, bueno, espero turrengo finalean. Zue jakiteko hau edia Aimar da irujo bezala. Ba, berdin. Meun baten bate eta bestian bestia. Irujon genioa. Bea izango zen irujo eta zu gehiago Aimar igual, Niko esango nuke. Igual bai. Igual bai. Baina geho pala puzkatziana oire bak azuzuk, Bize gauzak hartu diz. Ai, ama. Bueno, ondo zoaz horrezta. Bai. Oso ondo. Bueno, eta entrenamentu aldetikan, eta nola kudeat zituzu zure entrenamentuak, egunerotasunak, nola egiten dezu, zeatikan, azkenian hor, egun bai bestia ez da bestiare bai, ezta? Bai. Zaki noiz deskantzatzen dezun, eskuai deskantxua, ikusi eba ekarrizun pelota, hori da jolazte zuen pelota? Bai, hori da pelota. Gogorra eta txikixa marra irutu zait, ezta? Txikia bada. Bai, ezta? Azkenean... Eskuan sartzeko erresa, ezta? Kontutan eukibida, gugato solan pelota gozutik, neskasko hori ni bezala ba, eukidabe 6 urteko, edo nik adibidez 6 urteko paroitxu bat eukinan, orduen eskuak berriro gogortu behar diz. Bai, inin berdia. Baina egia da, txikitxoa dela, eta aurtongo helburuetako bat dela, apur bat ia lortzen bagu pelota bat handiagoa. Bai, irutu zait, eskuan sartu nahi, esan ondo sartu, sartzia da, eskua pelotan sartze zaizunean da, barruaino sartze zaizula, eta txikilla danian errezo sartzea, emateu ez, ez? Txikilla danian ezurrian sartze zaizu gehiago, eta errezo da mina itia, ez da? Lesio gehiago goten diz, eta egia da, pelota honekin barrura arte sartzen daizelez, neskak ibili gara urte guztian zehar, pasan urte guztian zehar, eskuetatik, justotxo. Orduen, azkenean emakumen pelota evoluzionatzen dauela, eso niño, hasi berriz egara azkenean, niño, orduen... Igual txikitzu egin da, egokiago izateko han, baina azkenean hain txikitia, bizka barruan sartzea ala, ez da? Hori da. Orduen erdibideko zozer, topau eskero, helburu hori. Bakizue aurten pelota berdina izango gala, o pixka eta ondixo, o guendik ez dakizue? Oraindik txapelketan bai izango da berdina, azkenean ezin da sartu bez aldatu pelota batean eta txapelketan sartu, baina saiatuko garena da, hori, entrenamentuetan pelota horrekin entrenau, pelota handiagoekin entrenau, da ikusten garenean gai txapelketako horrekin jolasteko edo ohitu garela pelota horretara, aurrera eta txapelketatan sartu. Bikain. Hori nola da, bakigu, gizonezkotan beti pelota utaketa egonten dela, gero pelota eskatzen dela, ezakit pelotari bakoitzak 2-3 pelota dazkan. Zuek bakazue pelota utaketa, aldatzen dezuetan turo pelota edo... Aldatzen dugu, baina pelota aukerak eta holan muti egiten da moduan, astean zehar eta hori ez dugu egiten. Azkenean, astean zehar guk neskak asko edo lan edo ikasi eta holan itugu ez gara pelotara dedikatzen orduen. Ez da zuen ogibidea, ez da? Hori da, orduen, antolakuntza jartzen deuz partiduro 4-6 pelota, eta hori, partiduan bertan, berotzen gauzela berotu horrekin pelotakin, eta, gustoren dekoguna horrekin. Aukeratzen dezu eta zenbat pelota daude partidan? Bakoitzantzako bat? 6 diz danantzat. 6 diaz danantzat. Orduen, basu ikustu duzu, momentu honetan gustatzea hau, urrengoan bestea, eta horrela soaz aldatzen apuro. Bueno, behitu, hemen magia ingo dugu, magia, gauza dakata urreatuta pauso hauek aurrea inala izateko. Indiotena da, erdia sartu hemen, bale? Erdia sartuet, hemen sartuko dugu ostutzen, bale? Eta ingo deuna da, bitartian, nik hemen dakat bestia prestatuta, ja ostuta. Eta ingo deuna da hemen, zuk lehen prestatu ezunan geruzatxo bat jarriko jau, eta bestia gainetik botako dio, bale? Eta horrela, halko da ostu, txukun jartzeko. Hemen, prestatu ezuna, honek zertzekan gogatzea altzea. Gaieti... Hori, kanela dun gaieta horiek. Gurine eta gero hori ez, letxe kondensada edo... Oiten arrazoia, oso ondo. Hemen jarriko dugu geruzatxo bat, eta gero gainetik berrize. Bale, txukun jarriko deu, ondo zabalduta, eta pixka gogortzea danien, nola barrukoa gotza daun segituen ostuko zaigu, asunto da gurin hori pixka gogortzia, hau botatzen azten aizenean ez naztutzeko dena. Bale, hau jarri dugu horrela, eta banua bestian bila. Bueno, eta esan dezu, hau ez dala orduan zure ogibidea. Zori txarrez. Bai da, baina zein da zure ogibidea, zertaz bizizea? Ontxe momentuen, hori nau pelota eskola bateko ardura du moduen. Bai. Lea Ibarra Motroio, pilota eskola Munitibarren. Bueno, bentsa pelotakin nahi zelanean, ondo, ez da gutxi. Urrunena zegoen. Eta gero bebai nabil ikesten bebai, hor, kirolan, modulo txubat, nabil ikesten, kirola arlokoa. Bai. Eta hori, azkenen aputxuet hori gehi entrenau behi hori, nahikotak egin. Zemuz da arrobila, baldatozte gaztieko, ze? Bai, nik uste baietz, eta batez beneskatan ikusi dana azken urtietan da... Aldaketa kristona. Bizkaiko federazioan bebai nabil monitore moduen neskan
topaketatan eta arloan. Eta hor ikusi dana da Mastercaperi esker Gorakada latzaino. Gorakada, baina kristono. Piskat plazaratu historik eta jende ikustia existitzeula emakumen pelota, ez da? Gero eta klub gehiago badabiz lanean, neska gero eta gehiago animatzen diz, azkenean ETB-ri esker bizibilidade gehiago dau, orduen, apurken nik uste dut, azkenean ezin da batean aldatu. Egun batetik beste asko igotzen bak, gero azkar gestiare bai. Orduan pixkanaka heldu, pauso tinkoak eman, da... Afizinoa badau. Guain, eskuz hartu hor, arraka, eta dena nastuko deu, hau ostutzea sartuko deu, kranbela hoi gurin dena nastuta gaunian gero sartaitikan pasako deu, eta bitartian fungo gea, la katalana gozotegira ikusiko zuek Gernikan dao, eta egunduko gauza goxuak ite ditu. Goazen ikustea. Haupa Joseba, ni Xabier naiz, da hau Kristina da. Ongi etorri Gernikera, da gaurkoan, la katalana Gernika gozotegira, etorzera ezautzea. Hau zabaldu zen noin dela pare bat urte, baina hau proiektu hau pentseta egon zen, pandemia baino aurretik. Opiletan da mundu oso zabala da zenien gauza bardinak ezeiteko, bizon artien pentsa gendun, hause proiektu hau, gozokintza desberdin bat egiteko, beste gozokintza alaieko bat. Da pentsen gendun, divertigarria izeteko, jente aurrean izeteko, da tailerrak ere egiteko, hause pentsa gendun. La katalana dator, Kristina bera katalana, Barcelona peto-peto da urte askotan bizi zen, da Gerniken. Da mundu guztien la katalana moduen zeutzen ban, da holan. Lehenengo momentutik veganoak sartzen hasi zirela. Horre veganotasun hori nik enaben ezagutzen. Da erosten hasi ziren, ze Kristinak edozein modutako gozokintza iten. Pet friendlya, atzenen denda honetara txakur guztizek alda ezartun. Horretaz gain, Kristinak eken ban tartak txakurrentzako ere bai. Da pet friendly zentzu guztizetan. Gure produkterik arrakastatzuena dira, kroasanak, txokolate duen kroasanak, da normalak, da gainera vegano dira. Da beste alde batetik, kukizek. Ikusten duzun bezala, denetarik egiten dugu. Da gaurkoan zelanez, katalanar produktuak egingo duguz. Da gaurkoan, erakutzen gotzut, zelan nahin, panaiar zan. Hasiko gara, gure errezeta, gauzak nahazten. Patata egozia, almendra txikitua, azukeria eta arrautzak, nahazten bol baten. Errezeta hau, aspaldikoa da. Normalean, urrianen 31an egiten da, historia nahiko luzea dauka. Da Kristinaren amumak, berari pasatzen beren errezeta, da apurken, gaurko egunera arte, egiten egon da. Da eskuak oliotan sartuko gu, da bolatxo batzuk egingo ditugu, bandejatxo baten. Nondik datorkion Kristinari gozogintzan daukane maitasun hau? Beti danek txikitatik hasi izan, bere amumaz errezetak egiten, estudiatzen hasi izan, da apurken, honetara amaitu dugu. Beren denda, bere proiektua, bere ilusioa egiten. Azkenean, dekorazio moduan jarri aldoguz, kokoa, pinoiak, da kerixak. Orain, labaragoaz. Joseba, bakizu, panaiarzak nahi baduzuz probatu, bakizu nora etorri, la katalana Gernikera. Hemen egon gara, zeuri txaroten. Haupa Xabier eta haupa Kristina, ze gauza ona, palinez, janan dituzu sekula horiek. Inoz, janez. Baina dia, zeratik da mazapana, hola gaina gorringokin indakuak, eta gero gainetik pinazi horiek jarri, eta gero laberatu,
Kiston gauza goxioa. Egia esan, gure aurten inditugu, gaina beste urtetan ez nituen izanin, baina nire nola Katalunian ikasitakoa nahi zen, gozogintza, pila bat ite genitun. Pila bat, eta oso saliak dira. Bueno, hemen eharrak iten dira, eta argi lagadezue. Bezarka da hondi bat. Bueno, ingo deuna da, laben dakau, ni laben. Ozgailuan dakau ostutzen, pastela. Inbiar deuna da jakero atea, mostu eta platera eratu. Kranbelak iten jarriko gea sartaian, hoi alde batetikan. Ingo deuna da, olatz ez deut dana botako. Bestela gehiagingo. Orduan igual laurden bat edo pixka gehiago bota, eta hoi zukaldatzean nian gainuntzeko botako dio, bale? Nik piztuko izut zua, eta hoi zure kontu, bale? Eta gero hemen, nola ia errezeta guztia bukauta geneukan, ingo deuna da, saltxatxo bat kafiana. Beitu, kafe solublekin, azukrekin. Eta urakin, ingo deu saltxatxo bat, platenan gainetik botatzeko, azpin jartzeko. Eta nola kafe eta azukre dakan, gure gozogintza ez du zapalduko. Bale? Ondo jungo da. Bueno, eta hau esan da, hemen botakoet azukre eta ura, eta hemen ingo deu kafia solublia. Eta gero, biak elkartu. Simple. Bale? Kusiko zue, ez tala soso geldituko, azukria badara da maziente, Hau ez da hartzeko horrela, pixka lagungarri jartzeko. Bueno, eta... Olatz. Honekin nahiko da? Ni uste baietz. Hor ondo, bai. Hor mingaina hor dakazu, eta ja pixkat, enbede demora guztia dantzan, sukaldatzen utzi, eta kio eman movimentua, bale? Bueno, bakite bai, itxasua zeharkatu zula eta dana, pelotan jolasteko. Kontatu honi, mesedez, nun ibili zinaten. Pasan urteko udan, ibili ginen Boise eta San Franciscoko euskaletxeetan pelotan jolasten. Hore arrez, da? Ezaoskuen momentuan guretzako izen zan, kriston berria, nik ustot pelota ja itxi aldotela, ja esperientzia hori bizizot. Kriston puntazua esatean, ez da? Inoz ez neban pentsauko, pelota dagaz, jungo nintzela estatu batuetara jolazten. Eta ze somatu zenun, nola bizi dute behaiek pelota, euskal kultura, latza da, ez da? Ni nahi zionan iparraldian, baina... Boizen sentidu ginen etxea moduen. Ara heldu eta zan, euskal blokean egon ginen, euskal etxean ingen lo, ero egize da han bebai ETV asko ikusten da, pelota partiduek eta pilo bat ikusten da, bez? Zukal herrian eba ikusten da orduan, Ikusiko da, Kaizo, emendikan, Eta pelota, azkenean, inoz ez da han pelotako emakumeak batez be, ez dizkun. Eta eurentzako izen zan, guku ginenan, como estrellas, ginenan, eurentzako kristona izen zan emakumeak ikustea pelotan jolasten. Orduen guretzako kriston esperientzia izan zan. Eta zenba partidu, nola izan zan, zein zen duten, erakustaldien bat, edo zein izan zan? Egen un txapelketa txikitxo bat, semifinal eta final, azkenean lagun eska joan ginen. Eta hori, semifinal eta finala berriro klasiko bat, amai aldai olatzak ezabalaga, hor berak irabazio esten. Katxila mar. Eta gero erakustalditxo bat binaka bebaien genuen. Vale. Eta nola izan zan erakustaldia? Zer erakutsi behar izan zen, nola izan zan adibidez? Handau bat, Donostiarra dana, euskal etxeko arduradu moduan edo, eta eureko azaldutzen gutxi gora bera arau, asko dauzangoak ez da bela inoz ikusi pelota, ez dakite zer dan. Ordena azaldutzen arauak apurtxuet, eta nundi noakoa da, eta... Hori da, zerrin bar da ben, eta nos dan tanto abeste antzat, eta hori, apurtxuete espektakulo show apurtxu bat, partidu oso polita izen zan, frontoi guztia beteta, ganera, jente guztia animatzen, eta bai, azkenean ikuste dut jentea oso gustora galitu zen, eta espero dut urren urterako invitazio txu bat egotea. Seguru baiet. Bueno, hemen inberdetena da, lagundu pixkat. Vale. Iepala, ateatzea zaigun dena. Bai jua, eta junda. Bueno, hor geratu zaigu. Dio kakauak indanak. Erxino geratuko zaigu. Vale, hori ingo izutena platertxo bat atea, eta ja pixka sigortu dituzunean, bertara botako dituzu, eta beste tanda bat egin aziko zea, bale? A ber, horrete zunean, a ber, baldekazu, zuk dakazun eskumuturrakin, hau errezin oso, ez da? Pelotai baten eskumuturrakin, a ber, ra. Beitu, inberdana da, puntaino eman, eta hor, torri honea. A ber, Josune jakutsi gantxo egiten, Buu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 u
oso ondo estoie. Venga, bota horre eta beste tanda batein hasi. Oso ona. Bueno, eta zuk, txikitan, pentsatzen zenun honeaino iritsiko sinatela, eh? Ke ba. Ez, eh? Ke ba, azkenean,
Bueno, ez dait, eskenean txikitan nik ikustena hori, Irujo, Aimar, eta horrek, eta igual momenturen baten bai petzako nean, nik haurik ingo jolastu. Baina ez, eskenien joi moduen hasi izan, gero be joi moduen jarraitu deu, eta oin, klaro, oin ikusten gu non gauzen eta hori dana, eta... Eta exito beharra ez da. Bai, enean pentsauko, egiz esan da. Eskenien joi bat, zan. Orduan, bueno, oino, elegante, azkenean joi bat. Eta zein izan zan zure referentia, zein izan zan gehien gustatzen zaizuna? Niri beti Irujo. Irujo, ez da? Garrote gaza hori, Garrote hori, eta azkenen, ez da hit, beti transmititut eman, ez da hit hori... Bai, euneu gauna. Bai, eta jakon guztetan galtzea, eta niri bez, orduen... Identifikatuta sentitu zinean. Bai, Ados. Bueno, hemen txau listo daka, goire bai. Bueno, eta dana ez da izango pelota eta kanpoa eta bestia, ez dakit gauza gustatuko zaizkizu, ez dakit. Ondartza salia zean, mendi salia, sinefilua, ez dakit. Ba, ondartza askorik ez, baina ni gehiago naz mendikoa. Mendira jutea gustateiat, ganera gaute izarteagan, badauz bidetxoak eta mendire da juteko, Ereñosar eta Gaztelugatze eta hor. Nosipein guzteteat jutea, eta putzuet aktibo mantentzea, ez egoteko geldi denbora. Aize berrik hartu eta aiziat lekuta jun, ez da? Vale, hoi listo, eta venga, aurrengo golpian bila. Oso, ondo, ja sartaia berotu zaigu eta guain azkarrago jungo diata. Bueno, hemen inbiarretena da, guain razio, patrela guztiateako etontara, razio bat ateako dugu horrea, eta ea, zemuz ateatze zaigun. Venga, hau da... La proa de millones ateana. Hau gertatzen zaigun. Lehen da biziten detena da, azpikua ondo atera bere lekutikan. Eta ez gehatzia peauta. Gio, blast, lasai ateatzeko. Orduan, lehen da bizi alde ontatik eman diot. Vale, hau pixka garbitzen dut. Eta beste aldetik ematen jot. Venga, kontuz hemen beti, Labanakin, suave. Bueno, eta, sukaldaritza aldetik zer gairrezeta gustatzen zaizkizu prestatzia, ez dakit gozo salia zean, gazi salia, eundoko arrozak itituzun, zeo zeukiko zu, hola berezia, ez da? Berezia ez dakit, egize da, gabonetan urteaten hola gaztatarta egize ez da gauzarik gatzena, baina, eiaten txartu urten, familiakoek bizto amontzien, oza que... Vale, aprobatua. Bai, oza que hori... Hori bakizu zergatikan, ez da? Horren urtean berri liteko. Hori. Osa, que gozoak urteteatez. Gozoa orduan. Orduan goazilla emate jozure bai, Ona. Eta adibidez, gozua inain nunezen, eta goazilla itezunia, ze gostatzei zu prestatzia? Arroz txubete... Arrotxa salia zea? Arrozani asko guzteteat. Zeiten dezu, paella o melosua o nola iten dezu? Ez, melosua ez. Hori ja niretzako asko da. Gitxo. Ez, paella txubat olan simple, asko. Oiaskokin, untxikin, aragillakin, zerrekin? Oskaiun dauenagaz. Dauenakin. Hola guztetzen, dauenakin aurrea. Dena ondo goxatu, arroza bota, eta geho ze salda ura o ze botatzen jozu? Normalean urakin eiteot. Bai, ez da, dauna. Ona urtetzen da, bai. Denborak ondo neurtzen badotez eta kantidadi eta hori, normalean ondo urtetzen da. Ondo. Bueno, hau listo, haure bai. Naiko ondo aizaigo ateatzen, Bago hartxerrik etxarraka. Vale, inbiar deuna da, honei guain. Botako jau, pixkat. A ber, hau nola da, saltzatxo hau. Behitu ze salda garrein deun, Oxua, eta horiek, aizea bukatzen, Ezin begoaz. A ber, atea berretena da hemen. Bai, hau, iragazteko txiki bat, gainetikan botatzeko kakaoa. A ber, hemen ingo ez, batzutan kakaoa infine izatea, honea bolkatzez unean kiston pila eroitzeala. Orduan, pixkat emango jogola. Tiki. Vale. Gutxi jo, gehiago da, Gehiagitza jo bota behar. Eta gero hemen bai botako. Bueno, eta neskatxoei, edo umetxoei, hasi nahi dutena pelotan, ze gomendio emango zenien? Azkenean animatzeko eta eurenentzako leku edauela. Azkenean niri pasei zein jatena eta neska askori pasei zein jakena izen da, pelotan hasi bai, oso ondo pelotan hastea eta gustatzu, baina euren lekue esan ikusten, nire lekuenean ikusten. Da askotan neskek behar duguna da neska talde bat, eukitea. Neska talde bat ez badekozu, azkenean ez dekozu hori ez, laguntasun hori, eta nik pilo bat eskertu neban. Orduen
animatzea, frontoira joatea, euren leku topatea frontoien, eta eurentzako partidu, txapelketak eta aukerak badauzela, orduen animatzeko, nik uste dut kirol oso polita da. Tezue, olaz, bezain beste irabaziko, baina hori normala da, lasai hartu, etorriko dia, garaipenak. Hainbeste entrenatuta geho, bai, ezta? Bai. Bueno, eta zure pilota eskolan, segunetan neoteziate, egunero entrenatzen dezu, zein dia egunakola aproposena garea saltzeko? Astelen eta asteazkenetan klubeko txikienekin ibiltzen gara Munitibarren. Bai. 4 6 bitartean ibiltzen gara. Osake, Munitibar inguruko nonork apunta gure badeu. Animo. Eta gero bai, ibiltzen gara, bai Izpasterreko frontoien hori, aste arte eta ostiraletan, eta gero ostegunetan bai, ibiltzen gara Aulestiko frontoien. Osake, aste guztian zehar... Ez da baitzakikan, Hori. Ez da baitzakikan. Hori da. Area, saldu, ondo pasa, goxatu, eta eskua berua atxea. Hori. Izerdi apura gota eta jazta. Ondo. Bueno, ikusi zu hemen eundoko pastela. Oie, guain bukatuko ditugu, lasai. Eta hemen ningo deuna da, guain hemen indeun saltxatxo ontatikan pixkatxo bota, tantatxo batzuk, besterik gabe. Platera dotore jartzeko. Eta horretxe dakau, kafedun tofetxo bat bezala. Oso ondo lagunak, beitu, hemen indeu gaurko gozogintza, eta zu, mila esker retortzegatik, jarraitu txapelak irabazten, eta hau zure txia da, eta honea etorri eta jakutzi irabazitako, bale? Vale, perfecto. Bueno, lagunak, muxo handi bat, eta bihar arte. Eskerrik asko.